Gorputziki bat, iraultzandi bat, esku askotan jasoa. Bostegunotan lora dezagun utopiaren basoa. Kolektiboan disolbatzen da beldurra eta izua, eta ikusten da nor den esna eta nor dugun itxua. Heldu eskutik ta elkarrekin piztuko aldugu zua. Atxo emonjakon hasierea iraultza txikien akanpadeare. Txalaparta doinu eta bertsoaka zabaldu zan harrera ekitaldia. Gero, arratiaren azalpen labur bat egin jakien bisitariei. Herriak, egoera sozioekonomikoa, alkarteak, gaztetxeak, harrera taldeak eta eragile sozialak besteak beste. Basoako bikidek hartu eben gero berbea. Lur eta eskubideen defendatzaile dan proiektua azalduteko. Itako antolatzaileak be gogoratu dabez akanpadearen helburuak. Saretzea, erradikaltasuna bultzatzea, eta batez be ondo bizitzea. Atzenik, Itziar Morenok kartxelatik emondau ondo etorria iraultza txikien eta amets handien akanpadara. Piztuko dira sugarrak, bizitza onaren alde gora gu eta gutarrak. Piztuko dira sugarrak gora gu eta gutarrak.